Azken urteotan, garapen teknologikoaren eragina handia izan da osasun zientzietan eta batez ere medikuntzan. Izan ere, medikuntzan eman diren aurrera pauso garrantzitsuenetako asko, garapen teknologikoaren eskutik etorri dira. Ingeniaritza biomedikoak ingeniaritzako printzipioak, ezagutzak, jarrerak eta gaitasunak osasun zientzietakoekin uztartzen ditu, produktuen, ekipoen, prozesuen eta zerbitzuen diseinu eta garapenerako. Hau da, ingeniari biomediko batek, ingeniaritzan dauzkan ezagutzak osasun esparruan sortzen diren arazoi erantzuna emateko erabiliko ditu, eta diseinatutako berrikuntzak gaixotasunak prebenitu, diagnosia egin, tratamendua eman, pazienteak errehabilitatu eta orokorrean gizakion osasuna eta osasun sistemak hobetzeko izango dira. Azken finean, osasun mundua bai Europatikan, bai estatu mailan eta batez ere Mondragon taldearen barruan estrategikotzat identifikatua izan da, eta beraz, estrategikotzat identifikatua izan den momentu horretatik aurrera, Mondragon taldeko, bai unibertsitateko eta bestelako enpresen ikerketa, garapen eta hezkuntza bide horretatik doaz. Teknologi guzti hori diseinatu, garatu eta kudeatuko dituzten ingenierak behar dira, eta hori izango da gehien bat ingenieria hauen lana. Ingeniaritza biomedikoa beraz, gaur egungo medikuntzan eragin handiko aktibitate sozioekonomikoa bihurtu da eta gradu berri honekin, Mondragon Unibertsitateak ingeniaritzan duen eskarmentua, jakintza, ikerketa, berrikuntza eta baliabide guztiak jarriko ditu oraingo honetan osasunaren zerbitzura. Ikaslei prestakuntza multidiziplinarra eskainiko zaie, ingeniaritza ezberdinetako ezagutza eskuratzeaz gain, medikuntzaren oinarrizko ezagutzak bereganatuko dituzte, biologia, anatomia eta fisiologia kasu. Ingeniari bati osasun arloko espezializazioak aukera profesionalez beteriko etorkizuna eskainiko dio. Ingeniari biomediko baten lana, osasun munduko esparru desberdinetako produktu eta zerbitzuak diseinatu eta garatzea izango da. Esate baterako, diagnosirako ekipamenduak, eskanerrak, ekografoak, tratamendu eta errehabilitazioko ekipamenduak, desfibriladoreak, implanteak, beso robotikoak, bizikalitatea hobetzeko ekipamenduak, teleasistentzia edo telemonitorizazio ekipamendua kasu, edo kirol errendimendua hobetzeko ekipamenduak, pultsometroak, monitorizazioa, material berriak. Irteera profesional hoiez gain, ingeniari biomedikoa osasun instalazioak kudeatu eta optimizatzeko gai izango da, eta alor ezberdinetan produktu zein instalazioen gaineko prestakuntza eman ahal izango du. Osasun sistema guztiari nolabait produktu eta zerbitzuak egiten dioten enpresei hoiei zuzen. Ingeniaritza biomedikoa Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan eskainiko da, Arrasateko kampusean. Ikasketak guztiz praktikoak izango dira, Mondragon Unibertsitateko hezkuntza eredu berritzaileari jarraituz. Eta horretarako, punta-puntako ekipamenduak eta sektoriko azken baliabide teknologikoak jarriko dira ikasleen zerbitzura. Gainera, hori posible izateko, kolaborazio hitzarmenak sinatu dira sektoreko erreferentziazko hainbat enpresa eta erakunderekin. Osakidetza, Mondragon Health, Giro, Philips, Bruker. Hauetan ere, ikasketetan zehar praktikak egiteko eta proiektu errealak gauzatzeko aukera izango dute ikasleek. Lan mundua gertutik eta lehen mailako enpresetan ezagutu dezaten.